Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon denoi, hementxe gaude Soropileko lehen saioan, espero dugu azkena ez izatea. Gaur urriak 8, grabazio eguna, ondoren edizioarekin eta lan guztiarekin ikusiko dugu noiz publikatuko dugun atal hau, baina lehen atala hemen da, Jose Mari, zer moduz, arratsaldeon. Arratsaldeon, Josu, ondo, gogotsu hau grabatzeko, eta zuk esan bezala lehenengoa, baina ez azkena, eta ibilbide oparo bat espero dugu, hemen aurrerantzean. Eta badakit, gelditu gara nahi pixkat berandu gauritxin aitzela, barkatu idazu, baina bazkalostean, telebistan, arraroa sonatuko duen arren, Cabo Verde, Libia, Cabo Verde bat ikusten gaitu naiz, eta pixka bat luzatu inda partida. 3-3, por cierto, bukatu da. Partida oso interesgarria. Cabo Verde oso bertu dauka ez, munduko kopara sailkatzeko aukera hori, esango nuke iaia egina duela ez, ezakit punturen bat falta zaion, ala... Bai, esan beharra dago historian lehenengo aldiz sailkatzeko aukera daukala, oso gertu dauka, astelehenean Eswatini gero egina zeukan, baina bere jarraitzailea den Kamerunek atzetik daukana sailkapenean irabazi egin du, eta Cabo Verdek berdindu egin du Libiaren kontra, aukerak zituen Libia baten kontra oraindik ere, orduan 3-0 eta gero, astelehenean ukiko dute festa etxean seguruenik, Eswatiniri irabazi beharko lioketelako arazorik gabe. Talde indartsua da, Eswatini ala ere. Izar Bai, handiak atera dira bertatik. Bai, ez ditut gogoratzen hori zein, baina Ez. esan beharra dago sailkapen fase honetan 3 puntu besterik ez dituztela, baina iritsiko dira garai oparagoak Eswatiniren herrialdearentzat, bai futbolean eta bai beste arloetan, dudarik gabe. Bueno, dagoeneko hasi gara futbolaz mintzatzen pixka bat, baina, bueno, lehen aldiz podcast hau entzungo duen pertsona horrek, esango du, zer da hau, lehen minutuan Cabo Verde aipatu dute, Libia. Bueno, azaldu beharko dugu, zer den Soropila, joango azarete ez, ataletik atelera ikusten ea zer landuko dugu, baina orokorrean futbolaren inguruan mintzatuko gara, gehien bat saiatuko gara ez, Euskal taldeak eta Euskal Herriko futbola hitz egiten, baina, bueno, pues hemen denetarik aipatuko dugu, fuerte hasi gara, Libia Cabo Verde bat ez daita egunero jokatzen, Baina kaso, baina. Baina, bueno, hemen aktualitate kontuak hauek dira, informazioa nahi duen erantzat hau da bere tokia, eta beraz, bueno, joango zaretere ez ikusten pixka bat ze gai landuko ditugun, nola landuko ditugun, eta zer deritzozu, Euskal taldeak aipatuta pixka bat azken jardunaldiko maitzak errepasatzen baditugu, Jos? Bai, hori, esan beharra daukat, parentesi txika eginez, azkenian fuerte hasi gara Cabo Verdeen partiduarekin, baina egia da horrelako asteetan ligarik ez daukagunak, ez da, eta selekzioen geldialdia daudenean, aprobetxatu beharko dugu partiduetaz hitz egiteko ere, eta are gehiago mundial baten atarian gaudenean. Hala. Orduan, bai, hori hortaz hitz egin da, bazen gehien jarraitzen dugun gaiarekin, Euskal taldeak direla nik uste, hemengo futbola eta Euskal taldeak. Eta, nondik hasiko gera, ez da demoraldi hasi honena izan Euskal taldeentzat, naiz eta atletik zeo beto badabilen, baina eta, nahi ez hortik hasi gaitezke. Atletiken partidoa... Esan behar da, asteburu honetan lehen mailan Euskal talde guztiek lortu zutena garaipena, batek izan ezik, Realaren porrota, Raioren aurka.
Baina, bueno, aipatzen zenuen moduan, Atletiken kasuan, dagoeneko partidu asko zeramatzan irabazi gabe, puntu bakarra lortu zuen Gironaren aurka, sentsazio nahiko kaskarrak, badakigu Europan ere jokatzea zaila dela eta horrek ere eragina duela ligan, baina, bueno, kasu honetan Mallorcaren aurka, 2-1, Jagoba Arrasateren aurka, eta gainera Regoren golarekin, Arrobiko jokalarian golarekin, 3 puntu, eta bueno, partidu asko zeramatzaten irabazi gabe, baina dagoeneko 13 puntu eta Europako postuak hortxe dituzte. Beraz, bueno, denboraldi hasiera ez da honena izan, baina 3 puntu. Realak ere nahiko lituzke 3 puntu horiek, Jose. Bai, bai, bai. Egia esan denboraldia ondo hasi zuela esan daiteke Atletikek. Partioak bintzat irabazten, ez lehengo urtean irabazte zituen nagusitasunarekin, gehiago sofrituta eta Mhm. kostata, baina azkenean lehen mailan eta futbolean orokorrean emaitzak axola dute. E- eta, bueno, gero Europa sartu ala, saiatu joan dira emaitza okerragoak ateratzen, kostatago, astean zehar Dortmunden partido eskaxo bat egin ostean, ligan Mallorca oso behartu baten kontra jokatzen zuten, ligako lehen garaipenan lortzetik zetorren Mallorca, eta, bueno, bat eta euskarritzen, baina Mallorcak berehala berdin zuen, eta azkenean lortu zuen Atletik garaipena, penalti baten ondorioz, eta oraintxe Euskal talde honena da, baina inungo dizitarik egin gabe ere ez. Orduan, hor da biraleti, puntuak batuz, eta Europan zaintasunekin, baina, bueno, Atletik azkenean denek ezagutzen dugu, beti lehiatzen den talde bat da, eta inoiz ezin zaie, ez hilik eman Atletiki, ezin zaie hilik eman. Eta Jagoba kolokan utzi dute, 5 puntu 8 jardunaldietan, esango nuke nahiko zabaldu dela aulkian bere irudi triste hori ez, partida bukatze hartzegoenean, begirada nora ezean, eta badirudi, bueno, giroare ez dela honena aldagelan bertan, eta ez dakit Jagobak non bukatuko dion. Niri gustatuko litzaidak, pertsonalki etorkizun hurbil batean realera itultzea, baina bueno, hori ere ikusiko dugu, ez? 10. postuan, Alabes, 3-1 gailendu zitzaion Elche revelazioari. Kasu honetan 11 puntu ditu, eta, bueno, nahiko ondo, ez? Baina Alabesen, azken egunetan esango nuke berri nagusia gure lagun Facundo Garcés izan dela, ez? Bai, bueno, eta Jon Guri dire gaur bigarren goza aita izan dela, albiste bezala. Bai, eta hemen, bueno, guk lehenago ere pixka bat aipatu dugu, ez? Baina Jon Guri diren semearen izena, bueno, Giovanni izango da. Ez dakit hemen Simeone familiari omenaldi txiki bat egin nahi zion. Giovanni Simeoneri omenaldia. Baina, bueno, ni guztiz naztuta nahi, ez dut ulertzen, ez dut ulertzen erabaki hau. Baina, bueno, Bai, hori beste kontua da. beste kontu Ez da, dakigu bai. etorkizunean Joanik Euskal Selekzioan edo Brasilekoa jokatuko du, baina hori da. Eta soropilera ere badator etorkizun batean, Jon Guriri ere galdetuko dugu, zergatik aukeraketa hau, ez dugu ulertzen, baina, bueno, akaso berak azalduko dugu. Facundo Garcesen Bai, kasuan, ez dakienarentzat, joix, ez dakit azaldu ezakegun oso labur ze gertatu den azken egunetan, Malasia bai, herrialde politarekin. atera omen dira jokalari gehienak edo denak nik uste, 6, 7, 8 jokalari Hego Amerikar, Brasildarrak, Argentinarrak, eta batean atera zaie ez dakit nondik, Malasiako selekzioarekin jokatzeko aukera, badakigu hasian zehar selekzio asko dituztela nazionalizatutako jokalari asko beraien artean, Brasildarrak, Argentinarrak, hau azkenean hauentzat futbola erregioa da, eta jokatzeko prest, futbolean edo zer egingo lukete, baina atera da, Facundo Garcés da gertukoen adibidea, Mhm. Alabeseko zentrala, Aiton Amona Malasian jaio zirela esan ez atera da dokumentu bat, FIFAk muturra sartu du, eta argi gelditu da, gezurra zela hori, beraien Aiton Amonak, Argentinarrak edo Hego Amerikarrak zirela, eta FIFAk zigortu egin ditu, ondo zigortu da nik uste, ez daukazutako Bai. inungo loturarik Malasiarekin,
eta urtebeteko zigorra eskatzen zaie jokalari horiei. Nik esango nuke ez zutela horrelako zigorrik ere espero, eh? Egia ez zutela ulertzen zergatik egin duten hankasartze potolo hau, egia esan. Beti dago ondo ez, nazioarteko futbolean jokatu nahi izatea eta abar, baina horrelako gezurrak ere plazaratzea eta FIFAren aurrean, egia esan, ulertezina dela iruditzen zait. Eta mintxe aurrean daukate, FIFAren dokumentua, eta gainera ipatu behar du, hemen ere badagoela jokalari euskaldun bat, berare soropilera gonbidatuta dago, hemendik ere gonbidapena luzatzen diogu. Bere aitona zehazki Gregorio Irazabal Ilamikiz da, Malasiako dokumentuaren arabera Kuching Sarawak probintzian jaio zen, Malasian, baina FIFAk oso argi adierazi du dokumentu ofizialetan ikusten dela Gernikan jaioa dela. Eta, bueno, beraz, hortxe ez, azken egunetan gertatutakoa, nor daki guk ere etorkizun batean, akaso aitona monen bat ere izango dugun Malasian, nor daki. Horrela hasita, edo Bai, nor. esan Gernika eta Malasia lotzeko, ez dakit inoiz historiaren batean lotzeko gai izango nintzen, baina ikusten dut jendea gai dela eta etekin atera nahien horri, baina FIFA ez dira inozoak FIFako, da dirudienez. Ez. Jende azkarra, FIFA beti. Bai. Diru zaleak eta azkarrak, oso. Bai, ez dakit ze hiri esan diazu Malasiakoa? Irazoki jaunorena? Irazoki edo Irazabal, barkatu. Mentxe dut dokumentua berriz biratuko dugu. Iria Kuching, provintzia Sarawak. Toki ederra Ba, mira. ziur, Zu Bizitatzeko Malasian modukoa. egondakoa zera, okerrez Bai, banagoaz? hala da. Eta oso gomendagarria, bisitatzeko modukoa. Ni esan behar dizut azaroan nijola aruntza pare bat aste lagun batekin. Ara, hau primizia. Bai, Primizia dago mentxe egun- soropilean, zuk ere akaso Ez. izango dituzu hor aitona monak edo. Nor daki, agian geratuko zara bertan jokatzen. Provintzia hori bisitatzeko aukera baldin badaukat, galetuko dut, Irazabal Gernikarraren inguruan, nahian horbaitek zerbait badakin. Entzulentzat, agian audioa noizbenka mozten ari da, besterik gabe, bakoitza toki batean dagoelako, Jose Mari kasu honetan Afganistaneko kobazulo batean, eta agian horregatik pixka bat mozten ari zaigu, baina, paseko gara hurrengo euskal taldera, kasu honetan 11. postuan Osasuna, 10 punturekin, bieta bat gaiendu zen Getafe Alguzidunaren aurka, Bordalasen Arresiaren aurka, bieta bat, eta hemen ere 3 puntu oso garrantzitsu, beti da zaila Getaferen aurka irabaztea, baina, hortxe da erdibidean, Europatik 3 puntura, eta egia da, niri hasiera, Elixiren hasiera hau ez zaitela asko ere gustatu, ez dakit taldeak zehazki zertara jokatu nahi duen, baina, beti datoz ondo ez, 3 puntu horiek lortzea. Bai, Osasunaren hasiera ez da honena izan, baina egia da etxeko partidak ateratzen ari dela, lehengoan Getafe utxe eta bat irabazten jarri eta gero oso zaila da Getaferen kontra partidari buelta ematea. Getaferen futbola jendeari gehiago edo gutxi gustatuko zaio, baina Bordalasen lana azpimarratzekoa da. Bai, Eta emaitza Osasuna- gordo, bai. Bai, hori da. Eta Osasunak, bai, nik uste orain jendea ez dagoela, ez da jendeak ez daukala oso argi lixik egin nahi duena taldearekin, baina 10 puntu. Neko genituzke, Donostian, ez? Bai, eta guatzen Donostiara, jardunaldia amaitzeko, Realak huts, Raiok bat. Jose Mari, okerrez banago gainera zu bertan izan zinenez, Anoetan bertan, soropiletik gertu, beraz, ez dakit zein izan zen zure sentsazioa partida hartan. Nire partidako sentsazioa ez zen lehen zatia oso kamutxa, bi taldeen artetik. Lehenengo minutuetan egondako jokaldi polemiko hori lehenek txartelgorri ikusi zezakela edo ez, horrez gain, etzen ezer pasa. Eta bigarren zatian, momentu batean, jendea etorri zen gora, ematen duten Reala jungo zela gora, baina minutuak pasala ez zuen asmaten, eta sentsazioa zen Raiok edo zen jokalditan gola egin zezakela, eta azkenen hala izan zen. Eta Reala oso mentalki nik uste oso talde ahula dela gaur egun, eta
zerbait aldatu behar dela, argi dago, nik ez daukat erantzuna, baina oraingoz Realak berak ere, badirudi ez daukala. Mhm. Gaur esan dutenez, badirudi Sergio Franciscori gutxienez beste aukera bat emango diotela, eta nazioarteko momentu hauetan utziko diotela lan egiten zubietan, eta zeltaren aurka gutxienez aulkian eseriko dela. Ondoren ikusiko dugu zer gertatuko den, baina, bueno, pintzat, baduela momentuz direktibaren konfiantza hori ez. Orain oso azkar, ondo dituzu, bigarren mailako emaitzak errepasatuko ditugu. Kasu honetan, Eibarrek Afrikan bat eta huts galdu zuen. Hau da, Zeutaren aurka bat eta huts galdu zuen. Beti azkeneko urteetan bezala hortxe dabil, ez? Sailkapen erdialdean, puntuak pilatzen ditu, baina moiko postu horitatik pixka bat urruntzen hasi da, baina bi puntutara dauka playoffa, ez? Eta bestetik, Sansek, kasu honetan bai ikaragarrizko jipoia jaso zuen Granadaren aurka, 30. minutuan 5 eta huts galtzen ari zen Ansotegiren taldea. Eta momentu honetan, sailkapeneko azken postuan abiltza. Baina, bueno, saiatuko gara, edo bintzat opa diogu honen Sanseri eta urrengo jardunaldietan gorakade joan. Eta aldiz, hemen Euskal Herriko futbola zariko garen ez besteak beste, iparraldera ere begiratuko du, askotan jendeak Euskal Herria aipatzen du, baina ondoren Euskal Herria lantzen du. Beraz, Hala da. Ipar Euskal Herrira joan da, kasu honetan Nazional B mailan dugu Euskal talderik onena, kasu honetan Abiron Baionez, azken jardunaldian 2 eta 1 irabazi zuen, 6. postuan dago. Hori izango litzake 4. kategoria. Alaxe da, 4. maila da Frantziako estatuan edo Frantziako futbolean, 11 punturekin dago, 6. postuan. Nahiko ondo, azkeneko 2 partidak irabazi ditu, eta lasai dabil. Eta aldiz, beste taldea, Nazional 3. mailan dugun taldea, Angeluko Jenetz taldea da, aurreko urtean, iazko demoraldian 2. nazional mailan zegoen, baina azken postuan geratu zen eta jetxi egin zen, eta kasu honetan, 2. postuan doa. 2. postuan, lehen postutik 2 puntura, eta, bueno, datorren urtean nazional 2. maila honetan derbi bat ikusi ezakegu, euskal derbi bat, baina momentuz, errepasoa horrekin itxiko dugu. Sekzio batekin ator, bakigu ben hasiko garera pixka bat lantzen sekzio berriak, gure arteko ikamikak, denetarik, baina gaurkoan joku txiki batekin ator. Euskal Herriko estadiorik edo soropilik handienak. Edadura aldetik handienak. Top 10 bat egin dut. Kasu honetan noski aurrenekoak asmatzea oso erresa da, ez? Aurrenekoa esaterako zezela idela zango zenuke. Pentsatzen dut. San Mames, ez? San Mames, 53.200 eta 89 pertsona sartzen dira bertan. 2. postuan... Zelai polita ezakit egoteko aukera izan dezun, baina gesan oso ondo dago. Egondakoa naiz, baina oraindik ere guztik lanak bukatu ez zirenean. Hau da, oraindik ere atezainaren porteria baten atzean oraindik ez zegoen guztiz eraikita. Baieka sematen zuenean. Hori da. Euskal selekzioaren partida bat ikustera joan nintzen, baina guztiz bukatuta ez dut ikusi. Baina egia da, azaroaren 15ean, Euskal selekzioaren eta Palestinaren arteko partidua aukera bikain izan ditekela ez, bertara joateko. 2. postuan nola ez, Anoetako soropila. Hemen, esan behar duena da, informazio guztia Transfermarktetik atera dugula da. Beraz, akatsen bat edo baldin badago, errua aiegin esedez. Anoetaren kasuan, 39.313 ikusle sartzen dira bertan. 2. postuan, Sadar, 4. Mendizorrotza, eta hemen dator, eta esango nuke, entzule gutxik, asmatuko luketela, 5. postuan dugun Soropila. Berriz errepikatuko ditut, aurrena San Mames, 2. Anoeta, 3. Sadar, 4. Mendizorrotza, eta pista moduan, 5. postu honetan dagoen estadioaren taldea, 2. federazio mailan dabil, Nafarroan jokatzen. Nafarroan, beira. Nafarroan gainera. Ez da esan behar nuena. Ara.
Nafarroan baldin Beste bada, pista moduan, Simeoneren seme bat bertan ibili zen jokatzen. Duela urte batzuk. ba, ez dakit, oraintxe duda eskorekin utzi duzu. Tafallako Peña esportagian. Ara, hortxe aukera ona zen, Peñasport 11. postuan dabil, beraz, Ui ba. ez? Peñasporten kasuan zelaia San Francisco da, 4.000 ikuslerentzako tokia, baina ez, 5. tokian dagoen talde honenen estadioak 11.000 ikuslerentzako tokia dauka. Esan behar dizut, pista Ja, moduan, Nafarroan. atletismo pista bat daukala, eta oro har, 11.000 ikusle sartzen diren arren, ia dena zementuzko eserlekoak direla. Beraz, oinarrizko eta tribuna nagusian bai eserlekoak daudela, baina orokorrean ez dituela eserlekoak. Beraz ez da leku aproposa, neguan partidu bat Ez. ikusteko Nafarroan. Urzante publizitatea da darama kamisetan, txuriz eta kaltza beltzez jokatu ohi du, Esango nu, eta badakitela uste dut. Nafarroa oso hegoaldean kokatzen da. Bai. Tudelano izango da. Alaxe da. Tudelanoren Ciudad de Tudela estadioa, 11.000 ikuslerentzako, nik ere enekien egia esan, baina transfer marketen arabera, alaxe da. 6. postuan, Ipurua genuke, 8.174 ikuslerekin, soropil ederra, egia esan, niri beti asko gustatu zintzait. 7. ea ateratzen duzuen, Jose Mari, 7.960 ikusle dituen estadio bat. Kasu honetan, Bizkaian kokatzen da, eta bere taldea lehen federazio mailan dago. Hau da esan behar nizuna, nik hasiera batean, eta nik uste lasesarra izango dela Barakaldon. Alaxe da, lasesarre, zu bai jakin. 8. postuan, 6.354 ikuslerekin, kasu honetan Gipuzkoan kokatzen da, eta taldea, aurreko iazko denboraldian, lehen federaziotik, 2. federazioa, jetxi zen. Historiko bat, Kopa Txapelduna, eta Real Unión izango da Gal estadioan. Alaxe da. Eta hemen, nik esango nuke, transfer marketen dagoen informazioa, ez dela zuzena, baina, honen arabera, 6.000 ikusle dituen estadio bat ere badago Gipuzkoa erdialdean, eta taldea 2. federazio mailan dago. Nik esango nuke informazio hau guztiz okerra dela, baina transfer marketen arabera 6.000 ikusteko soropila dugu. Bizkai aldean esan diazu? Ez, Gipuzkoa erdialdean. Gipuzkoa, barkatu Gipuzkoa. Eta 2. federazio mailan dabil jokatzen. Ba, esango nuke talde bakarra dagoela Gipuzkoan, 2. federazioan, eta Beasain dela, ez da? Halaxe da. Transfer marketen arabera, Loinazek 6.000 ikuslerentzako tokia du, nik esango nuke hau guztiz okerra dela. Baina, bueno, Txikiagoa dela esango nuke nik ere. hortxe utziko dugu. Eta gaurko nere sekzioa bukatzeko, 10. postuan, hau Bizkaian kokatzen da, estadioak 4.377 ikuslerentzako tokia du, eta, bueno, talde historiko baten zelaia da. Talde historiko bat Euskal Herrian. Hola, Punpalazterrean Getxoko Arena sokurritzen zait. Aukera ona zen, baina kasu honetan txikiagoa da Arenasen soropila, beraz beste da. Euskal Herrian... Bizkaitarrak? Bai, bere kamisetaren kolorea, esango nuke Euskal Herrian akaso bakarretakoa dela, beltza eta berdea. Ah, bai, Las Llanas, Sestaurri. Las Llanas, halaxe da, hortxe 10. postuan. Ni esango nuke, bueno, ia denetan ez, baina parea faltatzita kaso, Ciudad de Tudela naiz izan, inoiz, eta Las Llanasen ere esango nuke zetz, baina, bueno, gainontzeko guztietan, Nire ez? bisitatu izan ditut, Aipatzeko eta... beste egun batean itzaiko egurri buruz, baina bai, berkatu, akats bat uki da nire konexioekin, bai, aipatzekoa tuteran dagoen beste talde bat, eta aztu beharrekoa, uri aztu ez dago, behar ez daguna, Union Tutera dela, egun batean hitz egingo dugu talde hori Bai. buruz. Bai. Nik esango nuke, gonbidatu bezala, etorri gaitezkela, Union Tuterako partaidea jokalariak edo zuzendaritzakoa. Bai, euskararen alde egiten duen taldea ere, bai, eta oso kontuan hartzeko talde handia hor tuteran. Halaxe da. Ba, jarraitzeko, esango nuke gure podcastaren edo gure saioaren
atal garrantzitsuenera iritsi garela. Ez dakitzuk beste atalen bat prestatu duzun, baina bestela paseko gara, gure atalik onenera. Bueno, Kasu honetan, azaldu behar da, ez? nik Zer den, bueno, ze aztoa da. esan. Eski bai, pixkat, ez da, konexio eskaxa daukat. Bai, lasai, esan. Ez, aprobetxatuta ez dagoen aligarik eta orain lehen aipatu dugun Cabo Verde Libia horren atarian, ba orain selekzio asko ari dira bere mundialeko klasifikazioak ziurtatzen eta aurten, bueno, datorren urtean ukiko dugun mundial berri hortan selekzio berri asko ukiko ditugu. Mhm. Eta, ba, kuriosidadez, ba, bueno, aipatu nahiko nituzke edo zein dabilen aukerekin edo zein ez. Ba, interesgarria iruditzen zait. Bota. Lehenik eta behin aipatu behar da mundial berri izango dela, 48 selekziokoa ez dakit oso ados nagoen edukazun. Martxa honetan, atauneko zezenak ere klasifikatuko lirateke, mundiala jokatzera. Bai, Vatikanoren kontra jokatuko dute partidaren bat, bai. Ba, esan behar dago hori, Cabo Verdek, Afrikatik hasita Cabo Verdek puntu bat behar duela Mhm. sailkatzeko, astelehenean Eswatiniren kontra jokatzeko du, ba, teorian, arazorik gabe, baina gero badaude selekzio gehiago lehen aldiz sailkatuko direla mundial batera, besteak beste, Uzbekistan, Uzbekistan. Jordania, eta orengo zoiek, barkatu, bai, orengo zoiek, beste asko aukerarekin daude, adibidez Surinam, baina, bueno, Uzbekistan eta Jordania, adibidez, badaude ja mundialean sartuta, eta oso kurioso, egiten zait horrelako herrialde, Mhm. behintzat, printzipioz futbolean ez daukatenez jarraitzaile edo jarraitzaile ez, baina beraien herrian afizio handiegia, ba, mundialean izango direla, ba, oso berri kuriosoa egiten zait. Bai, esango lotxa. Gainera, Uzbekistanen kasuan, okerrez banago, aste honetan bertan iragarri da, entrenatzaile edo hautatzaile berria Fabio Cannavaro izango dela. Egia Eta, da, bai. eta hau ere ez da askotan ikusten, ez? Entrenatzaile batek lehen aldiz mundialera eraman zaitu, eta kalera, ez dakit zehazki ze gertatu den, baina kaso internazionalki ere indar pixka bat gehiago eman zioten selekzioari, edo eta euskalo zer gertatu den, baina gainera irakurri dut, bueno, Cannavaro gutxi ez duela irabaziko. 4 milioi inguru irabaziko dituela, baina, bueno, hortxe berria, Uzbekistan 2026ko mundial horretan izango dugula, berri potoloa da, Bai, gainera. Jordaniarekin batera. Oraingoz nahi baduzu, oraingoz sailkatuta dauden selekzioak irakurriko dizkizut. Izango liraketela, ba, lehenengo, Kanada, Mexiko eta Estatu Batuak antolatzaileak direlako, eta gero, Japonia, Zelanda Berria, Iran, Uzbekistan, Hego Korea, Jordania, Australia, Argentina, Brasil, Ecuador, Uruguai, Kolombia, Paraguai, Maroko eta Tunez. Horiek dira, oraingoz sailkatuta dauden selekzioak. Ez dakit, zer dirudien horrek, zerrenda horrek. Eta gero, esan dugun bezala, Cabo Verde selkatzeko zorian, Jamaika, Surinam eta Honduras ere oso gertu, eta gero, aukera askorekin daude, hor, selekzio arraroak esatearren, ba, Curazao, El Salvador, aukera askorekin daude, ez dakit badakizu, baina martxoan errepeskantzeko bat egingo da bertan, estatu batuenan okerraz banago, Mhm. eta, bai, esaten nintzen bezala, martxoan, martxoan, zehazki, txapelketa txiki bat bezala egingo da, e, Ameriketan, estatu batuak Mexiko eta Kanadan, ez dakit Mhm. zehazki ze zelaietan, baina mundialerako ere zelaiak ja preste egoteko eta azken sailkatuak ba, eukitzeko, ja preste eukitzeko mundialerako, eta izango da, ba, martxoan, 2026an, 6 selekzioak jokatuko duten
txapelketa txiki bat repeskarako edo, Asiako talde bat, Afrikako talde bat, Ipar eta Erta Amerikako talde bat, Hego Amerikar bat, eta Ozeaniako bat. Eta gero CONCACAFetik, hau da, Ipar eta Erta Amerikako beste bat sartuko da, hauek direlako mundialaren, esan behar ditzuna, mundialaren antolatzaileak. Mhm. Eta orduan, FIFA rankingan hoberen dauden bi selekzioak zuzenean final aurrekoetara joango dira, eta beste lauak aurreko ronda bat jokatuko dute, partido bat gehiago, eta hori irabazita bi selekzio horiekin guretzatuko dira final aurrekoetan. Eta bi garaie joango dira mundialera. Beraz, oso txapelketa kurioso izango da, ze printzipioz selekzio nahiko ezezagunak izango dira, mundiala inoiz edo oso gutxitan jokatutakoak, eta hor beraien azken aukera izango da, datorren urtean udan ese mundiala jokatzeko. Nik egia esan ez dakit, ez dut nire iritzia oso argi. Alde batetik esango nuke beti dela gustagarria eta polita dela herrialde berriak ere mundial batean ikustea, ez? Aipatu dituzu Jordania eta Uzbekistan. Baina bestetik pentsatzen dut hainbeste talde dituen mundial batean, mundiala bera jokatzea geroz eta merkeagoa dela, ez? Eta noski hemen FIFAk eta nahi dutena geroz eta etekin ekonomiko gehiago lortzea dela, baina esango nuke talde gehiegi direla, ez, mundial batean jokatzeko. Baina, bueno, haiek ere gozatuko dute, ez? Uzbekistaneko giza semeek ere ikaragarrizko poza eramango zuten, eta, bueno, hori ere ordaindu ezin den zerbait da, pasioa eta futbola mugitzen duena. Baina, bueno, bakoitzak izango du bere iritzia. Esan behar nizuna azkena mundial bat oso zita espeziala berezia da, urtean behin jokatzen da, eta nik uste oso lan handia inberda bertan sartzeko, eta ez dakit modu berri hau ez dakiten selekzio gehiago erakartzeko, partido gehiago egoteko, baina agian ere ez, romantizismo puntu hori kendu diezaioko, ez dakit zer esan, baina mundial kurioso izango da, duela azkeneko mundiala neguan ikusi genuen, horrengoa talde gehiago, zer izango da horrengoa, auskalo. Bueno, aste honetan jokatzen ari dira besteak beste aipatu duzun moduan kanporaketa horiek. Datorren ataletan ere joango gara pixka bat aktualizatzen, ea ze gertatu den, ze talde doazen repeskara, eta gainerako kontuak ere. Orain aldiz, zure sekzioa amaitu ondoren, azaldu beharko dugu datorren sekzioa zertan datzan, ez? Bizirik ala hilik sekzio berria, soropilean, kasu honetan noski bizirik ala hilik esaten dugunean beti ere metaforikoki hitz egiten ari gara, eta kirol ibilbideaz ari gara, halaxe da. Nolabait, beti saiatuko gara euskal futboletik pasatako jokalariak izan daitezela, kasu batzuetan akaso ez, baina beti ere, kasu honetan, sekzio honen asmoa litzateke pixka bat eguneratzea, aspaldi gure futbolean jokatu zuten jokalarien bizitzen eta kirol ibilbideen inguruan, ea jokatzen jarraitzen duten, nondik nora ibili den, eta, bueno, azken urteetan gehiegi egunkarietan eta sare sozialetan azaldu ez diren jokalariak izan ohi dira, ez? Beraz, hori litzateke kasu honetan, sekzio berri honen helburu nagusia. Ez dakitzuk jokalaririk prestatu duzun, momentuan bertan pentsatzen ari zaren, ala nola duzun aukeraketa. Erdi pentsatu da baneukan bat, eta zurea hori ez balin bada, kasualia handia izango litzakela, zuri hasten utziko dizut, baina badaukat bat prestatu da, gazteleraz esaten den bezala, trotamundos bat, futbolean urte asko egindakoa, ez dakit maila honean edo txarrean, nik arrazakin jokatzen gutxi ikusi dut, baina futbolean ibilitakoa leku askotan. Bikain, zenioen moduan nahi baduzu ni nago hasiko naiz. Aipatu beharra dut, jokalari honek bi euskal talde ezagutu zituela gertutik, bi euskal taldetan jokatu zuen, baina lehenago ere beste talde batzuetan ere jokatu zuen. Hasteko,
Xoxo talde frantziarrean hasi zuen bere kiroli bilbidea. Ondoren 2005-2006 urtean Xoxoren bigarren taldean jokatzen hasi zen. Ez dakit zehazki ahozkera hau izango den, bakizun ere frantsesa ez dela onena momentuz. Eta 2008-2009 denboraldian Sansera iritsi zen doainik, inolako kosturik gabe. Beraz, hortxe ez, Euskal Futbolarekin lehen kontaktua. 2011-2012 denboraldian Transfermarketek dioenez, lehen taldearekin debutatu zuen, beraz, hortxe Realarekin debuta, eta 13-14 denboraldian utzita joan zen Mallorcara. Bueno, beti dago ondo ez, Balearritletara bisita bat egitea, bertan bizitza ere ez da makala, eta ondoren Realera itzuli zen arren, berriz ere utzitan joan zen, hurrengo denboraldian. 2014-2015 denboraldi horretan, Osasunara joan zen, bigarren euskal talde bat, bertan ere Justo dakitela norden ja. gehiegi jokatu, baina ondoren Realera itzulita 2015-2016 denboraldian talde gabe geratu zen. Eta ondoren pixka bat laburtuko dizut modu laburrean, nondik nora ibili den, aurrena Serbet, Suitzako taldean. Bai. Badakitzen, baina utziko izu jarraitzen, bai. Nim taldea 2017-2018 denboraldian, kasu honetan ere kosturik gabe Gimnastik de Tarragona taldera joan zen, ondoren Errumanian Concordia taldea, berriz ere talderik gabe, ondoren Grezian Bolos NPS talde agustidunera joan zen, eta Bolos, baina futbol taldea da. Hala da. Ez da bolo taldea. Momentuz sekzio hori ez dauka. Eta ondoren azkeneko urteetan Frantzian ibili da, Aurrena Athletic Marseilla talde guztioa, hau ere, Istras eta azkenik 2023-2024 urtean Ber SPC taldera iritsi zen. Esan beharra dukat, ari hartu nahitzela pixka bat bere sare sozialak eta bar ikusten, eta talde honetan, oraindik ere jokatzen du. Hau da, profesionalki espaldi utzi zuen futbola, baina lagunekin eta abar, oraindik ere jokatzen dabil. Beraz, bizirik ala hilik galderari, esango nuke momia bat dela momentu hauetan. Erdi bizirik. Erdi bizirik dabil, ez? Baina, ibilbide guztia errepasatu ondoren, ez dakit argi duzun norri izan daitekeen, nahi duzu estadistikak ere errepasatu ditzakegu. Okerrez manago... Bota. Internazionala izan dakoa, Argelia. Barkatu hori da, detaile garrantzitsua. Bera Frantzian jaio zen arren, Argeliarekin internazionala izan zen, 15 partida jokatu zituen, eta 2014ko munduko kopan ere jokatu zuen, beraz, pentsa, ze jokalari puskak erre dizudan. Bai, ez da, baina Argeliarekin legalki, ez Facundo Garcés Malesiarekin jokatzeko asmoatzeko bezala. Beti legalki. Bai, badakitzen den, egia esan, onartu behar dut jokalarien futbol ibilbideak irakurrita, azkar etortzen zitela jokalariak, zentzu hortan ez dakit abilezia den, edo friki bat naizen, edo zer den. Baina bai, ez zaitezu mila izan, mesedez. Mallorca esan diazunetik ja erori naiz, eta Realean, lateral eta zentralez da jokatuta, liasin cada muro handia. Alaxe da, asmatu duzu. Izan cada muro ekarri dut gaurkoan gure saiora. Esan beharra dut, Realak txapeldunen ligako prebioa jokatu zunean, Lyonen, Olympique Lyone taldearen aurka, bera 11koan izan zela, okerrez banago 80 minutu ere jokatu zituen, eta gogoan dut, gure arean bertan, area barnean, ruleta eder bat ere egin zuela. Beraz, pentsa ze kalitatea zuen eta duen jokalari honek. Hori ruletaren partida Ukrainian izan zen, ez okerrez banago. Ukrainian izan zen? Izan daiteke. Shakhtarren kontra 4 eta huts galdu zuen partida bat Realak. Izan daiteke. Kalitatea soberan duen pertsonak beti irakutsi behar du. Donbass arena futbol zelaian, gero gerraren ostean erdi suntxituta galitu zen zelai oso moderno, ez dakit gaur egun nola dagoen, baina erabili seguru ez dela erabiltzea futbolerako, baina hori beste kontua da. Eta, bukatzeko, esan barizut, bere Instagram pertilan sartu nahi zela, alde batetik hainbat mezu ditu,
ex-football player, hau da, profesionalki futbola utzita duen jokalari bat da, naiz eta oraindik jokatzen jarraitzen duen lagunekin edo eta patxanga bezala. Ondoren dio hiru kopa dituela, ez dut oso ondo ulertzen zergatik jartzen duen hiru kopa dituela, alde batetik Sudafrikako bandera jartzen duelako, bestetik Gaboneko bandera dela esango nuke, eta azkenik beste bandera zehazki ez dakit nongoa den, baina, bueno, bere kirol ibilbidea ikusita esango nuke ez duela herrialde horietan jokatu, baina, bueno, bera, ekingo du. Eta azkenik Petrochemical Operator dauka jarrita. Beraz, bueno, alde batetik futbola bai, baina ikasketak ere burutu zituen eta gaur egun petrokimika lana ere izango duela pentsatzen dugu. Beraz, jokalari ona zelaian bertan, baina jokalari bikaina zelaitik kanpo ere. Beraz, hortxe gaurkoan, Lixan Kadamuro. Beti da garrantzitsua, ez? Kirol ibilbidetiz gain, zure ikasketa bukitzea, garai batean, momenturen batean hor bukatu behar balin baduzu, eta beira, Kadamurok badirudi eraiki zuela bere etorkizuna, futboletik kanpo, eta Eredu. Bai. Zure kasuan, Joix, posten gera, beratik. ez dakit, FIFAn irabazi, ez dakit non irabazi ditu. zure kasuan Joix, ez dakit, aukeratu duzu dagoeneko jokalari bat, ez dakit Kadamuroren pareko jokalari izan diteken, hori esango nuke oso jokalari gutxi daudela bere mailan, baina, bueno, ikusiko dugu. Okerragoa, akaso, lehenik eta behin barkatu ez dakit audio problemak eta lehenengo eguna da, eta baten Bai. eduki dezakegu, eta askotan zurei eta nire hitzak batera iristen dira. Baina, bueno, nire jokaria euskalduna da. Euskalduna, Ez da kasu jarro honetan. kasu, ez da Liasen Kadamuro bezala, euskalduna da. Bueno, ez dakigu, Euskal Herritarra ez, baina kaso Kadamuro Bueno. dituen bere hitzak ere, Bai, Kasu agian bai, ikusi askotan, dugu. Euskal talde Ikusi batzutan, Euskal Herritar askok ez dakite kaixo eta agur ere esaten, baina, bueno, bota. Hori bai, egia da. Esango dizut, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zortzi euskal taldetan jokatutakoa. 8 euskal taldetan jokatutakoa. Bai, Ara. ez maila profesionalean Ah. guztietan, baina gero ere Espainiar estatutik zehar eta mundutik zehar ere jokatutako jokalaria. Ara. 1987an jaiota, maiatzaren 14ean, Barakaldon. Barakaldon, Ez dakit horrekin ez dizut gauza handirik esango. momentu ez, behintzat. Bere debuta edo kirol ibilbidea behintzat, juveniletan behintzat, Santutxun hasi zuen. 2000 eta, Santutxuren lehenengo taldea 2006 eta 2007 denboraldian iritsi zen. Santutxo, talde potentea. Santutxu, hortik Laudiora juntzen, Laudiotik Portugaletera, eta Portugaleten imaginatzen dut, lan hona egin ostean, Eibar Bek fitxatu zuen. Ara. Baina Eibarben badirudi ez zuela arrakasta eduki, eta Lemonara juntzen. Talde indartsua gure. Ez dakit Lemoa garai gaur egun nun da bilen, baina garai haietan bigarren B mailako klasiko bat zen. Bai, hala da, bai. ETB-ko arratsaldeetan zenbat aldiz ikusi dugu Lemoa, Barakaldo, Sestao River, Reunión horrelako taldeak ez. Pena gaur egun ETB-k ezin dizkigula hainbeste futbol partidu eskaini. Bai, hala da. Eta horre egin zuen bere kirol ibilbideko salto handiena Lemoatik zuzenean Atletikera joan baitzen, 2010-2011 denboraldian. 2010-2011 denboraldian. Bai, honen arabera, 20.000 euroren truke. 20.000 euroren truke. Ez dakit ondo dagoen, baina hori jartzen du hemen. Fitxaketa potoloa benetan, Eta Atletiken denboraldi bakarra egon zuen. Ez dut uste golik sartu zuenik behintzat. Eta erabat galduta zabiltza dendikan, ez da? Bai, ikaragarri gainera. Atletikitik salto egin zuen datorren denboraldian, horrengo denboraldian, Herkulesera. Ze urtetan jaioa, esan duzu? 1900 eta... 87an.
Leo Messi bezala. 87an, ez dakit nik hori estatu hori Bai, ondo dagoen. zergatik ez? Nik buruan badut jokalari bat, azken datu horrekin, baina Barakaldon jaioa den arren, 1981 jaioa, nire Eta buruan dudan kultxera joan zena. jokalaria. Ez dakit Ez, nik uste beste jokalaria. bat izango dela. Beste bat izango da, beraz. Bueno, Hau, bai, segi, segi. 87an jaio zen, maiatzaren 14. Gaur egun 38 dute. Ahi, ba, Bat 89ko altuera. bai, galduta, ez da jokalari berdina, beraz. Gutxi, denbora gutxi irauten zuen taldeetan, ze Herkulesen urte bat egin zuen, eta Ponferradinara joan zen. Unperra dina. Ponferradinatik urte berdinean, neguko merkatuan imaginatzen dut, Alcorconera joan zen. Ahi, ba, oso. Eta gero, datorren denboraldian, garai batean lortu ez zuen saltoa, garai hortan lortu zuen, Eibarren lehen taldera. 13-14an. Pentsatzen dut, Eibar lehenengo mailara igo aurretik izango da urte hori, ezta? Bai, ba, txibiliko da, bai. Eibarren denboraldi bakarra egin zuen berriro ere, eta Mirandesera joan zen. Miranda Malo zera. amabostean. Malo amabostean, ez dakit garai hartan Mirandes kopan ibili zen talde hori izango zen, final aurreketara iritsi zen, garai batean, nik uste lehenago lentsio izan zela. Eta hemen dago lehenengo salto handia, Mirandesetik 15-16an nora joan zen? Jeonbuk Hyundai Hego Koreara. Ara. Guztiz galduten ari, Guztiz galduta. Hego Korean ibilitako euskal futbolaria bat. Bai, Hego Korean, eta oraindik bidegurutze asko ditu bere futbol ibilbideak, eh? Txorpilera Bihurgunean, ekartzeko moduko gonbidatua, ez, oh, beraz? latza litzake honek esperientzia asko, eta anekdota asko kontatuko litzia. Jode, hitz egiten jaztu zaigu, eh? Bai, Bueno, Korean badiduri ka- denboraldi erdia egon zela, ze denboraldi berdinean, Osasunera joan zen. Osasunara? Ai, bala, ostra. 15-16 denboraldian Osasuna, okerrez banago, bigarren mailan zegoen. Mhm. Gero, nola ez, ez zuen gehiago iraun talde hortan, eta 16-17an talde aldatu zuen. Nora joan zen? Hueskara, Huescara. Mineraltara. Bai, eta Hueskan ere, urte erdia iraun, eta Mirandesera itzuli zen. Berriz ere Mirandesera, bigarren etapa. Mirandesera. 16-17an, bigarren denboraldian, bigarren zatian, Mirandesera. Eta hemen beste salto bat, bere errepresentanteak dituko zion, lagun, eskaintza poli bat dauka zuretzako. Eta nora joan zen, 17-18an, CFR Cluj, Errumaniarra, talde Errumaniarra. Bai. Honekin uste dut, dagoeneko badaki dala, nor den. Bai, Baina, bueno, utziko ditut kirol ibilbidea bukatzen, kirol ibilbide benetan polita delako. Clujek utzita bidali zuen, demoraldi hartan Errumaniako ligara ere, Astra Giurgiu taldera, Ederra. eta gero Clujera itzuli zen. Eta 19 demoraldian, beste salto arraro bat, bapatean, Oldham Athletic talde inglesera joan zen. Talde historikoa, gainera ez? Okerrez banago Manchester inguruko taldea da, bere garaien ez dakit Paul Scholes ere ibiliote zen hor zuzendaritzan eta bar. Baina, bueno, talde historikoa Ingalaterran. Bai, eta, kuriosoa, haien eskudoan ontz erraldo bat agertzen da, ontza animali oso intimidatiboa esaten dut, agian ez dakit, ez ditut ontzak gehiagi ezagutzen, baina. Bai, hemen datu bezala, Jos, ez dakit noizbait fijatu zaren, baina gazteleraz esaterako buho eta letxuza daude, Bai, eta euskaraz esango nuke ontz bakarrik dagoela, ez? Ez dagoela desberdintasun hori. Akaso hanka sartzen ari naiz, baina esango nuke ez dagoela hor desberdintasunik. bai, ez dut uste beste hitz nik ez oraintxe bintzat ez zait beste hitzik etortzen, ontzek gehitzeko, ontzak ezagutzen dut, zuhaitz gainetan ibiltzen direnak, edota ordu txikitan tabernatik ateratzen direnak, baina horiek beste mota bateko ontza dira. Bai.
Beraz, hortxe, esperientzien galanterra. Bai, eta Inglaterran, nola ez, urte bat iraun zion, esperientziak tipo honek ez ditu urte bat baino gehiago egin talde batean, Santutxun kenduta. Eta Oldham Athletiketik Espainiako estatura itzuli zen, Guijuelon jokatzera, 2000 eta Guijuelo, 2020 denboraldian, bai, urdaiazpiko ona, Guijuelon, ez da? egia esan bai, Espainia gauza txar asko ditu, baina esan Bai, behar da, janari aldetik, herrialde bikaina dela. halaxe da. Guijuelon ere, pentsatzen dut, ez zituela partida asko jokatuko, ez da? Ez dut uste, ja bere azken urteetan zebilen, eta Gijuelon, ba, hau ondo balin badago, lau partida bakarrik jokatu zituen. Eta gero ja, etxera itzultzea okurrutzaion pixkanaka, eta hogeita bat denboraldian, ba, pandemia denboraldian, Portugaletera itzuli zen. Bikaina, beraz, etxera itzulera, ez? Euskal Herrira bintzat. Bai, eta han bertan urte bakarra egin da, edo urte erdia, esango nuke, benetan etxera itzuli zen, santutxua, eta aurten, bueno, maiatzean, denboraldia bukatuta, erretiro hartu zuen. Beraz, lau urte egin Ah, ditu santutxun, eta ja, claro, orain erretiratu da. Beraz, esan daiteke, jokari bezala, hilik dagoela, halaxe da. Kirol agian ibilbideari dagokionez behintzat, hilik dagoeneko. ibilbide luzea egin du, Oso baina, luzea. bai, aurten erretiroa, ja, bere sare sozialak ikusten aita da ere bai, eta telebistan ere bere txorakeria egindakoa. Ibili alda, telebistan. Bai? Bai, ze. Ba, Bai, bueno, programa, telebistan izan programa ezagun bada, batean. podcastera Nik ere asko, etorriko da. Hala ze. bai, nik asko jarraitzen duten programa bat, baina programa ezaguna da. Bueno, ba. Ba, esango nuke, kirol ibilbide luze eta oparo hau azaldu ondoren, jokalaria norden argi daukala. Hasieran, aitortu behar dut, Joseba del Olmo zela pentsatzen nuela, berare Barakaldon jaiotakoa delako, eta aipatu dituzun lehen talde askotan egona delako baita ere, Lemonan, Eibarren, Atletiken, Herkulesen, Ponferradinan, Egia da, eta Herkulesen, bai. eta bera zela pentsatzen nuen, baina, bueno, altuera esan didazunean, kasu honetan Joseba del Olmo askoz ere baixuagoa da, bat hirurogeita hamabi, eta zure kasuan, okerrez banago, Urko bera mitikoa da, aukeratu duzun jokalaria. Urko bera aurrerari fina, hamaika taletan ibilitakoa, bai, klasikoa, izenez klasikoa, futbol mailaz ez dakit hain trebeatzen, baina bere karrera egindakoa, Errumanian, Hego Korean, Ingalaterran, hamaika Karagarria, ibilbidea. Bai, bai. taletan ere Espainian. Ni ez dut nire bizitzan ikusi programa, baina Euskal Herrian oso ikusia da, El Conquistador del Fin del Mundo, ba, bertanko edizio batean atera zen, ez dakit bazenekien. Nekien, ni ere naiz oso